grabatzen ari garen unean, arratsaldeko 7:00 14 minutu igaro diren honetan, Elordik eta Lasok Iruñeko Labrit pilotalekuan jokatu duten, Lauterdiko txapelketa nagusiko, Ligaxkako B multzoko, 3. jardunaldiko 2. norgehiagokaren analisi egingo dugu. Garaipena favoritoarentzat, Unai Lasorentzat izan da, 22 eta 10 emaitzarekin. Honen bestez, Unai Laso finalerdietan izango da, dena zuzenbidean bederen Jokin Altunaren aurka datorren astean. Gogoratuko dugu, batetik Aitor Elordik irabazi egin ziola lehengo astean Jon Ander Peñari Bilboko Bizkaia pilotalekuan, Lasok berriz galdu egin zuen Peio Etxeberriaren kontra eta horren ondorioz, biek ala biek gaur norgehiagoka klasikoa jokatu behar izan dute. Hasieratik Unai Lasok sekulako mina egin dio sakearekin. Elordik 5 edo 6 sake erantzun gabe utzi ditu, batzu gainera nahiko garbiak, baina pare bat garbi galdu ditu eta horrekin konfidantza erabat galdu egin du mailabitarrak, eta 9 eta huts jarri da Unai Laso aurretik. Gero Aitor Elordik sakea hartu duenean min apur bat egin dio, erasokor jokatu du, boleaz eta min egin dio, apur bat dantzan ibili du Laso une batez, baina gero 12 eta 4 iritsi da lehen etenaldira, eta hor jada pentsatzen genuen norgehiagoka erabat hautsita zegoela, askoz ere gehiago jokatzen ari zen Unai Laso. Aitor Elordik bere buruari aukera gutxi emanez eta aukera zuen horietan ere min gutxi egina, zabaletikan eta botez nahiko kamuts ikusi dugu Elordik. Gerora apur bat egia da hobetu duela, baina orokorrean nahiko kamuts ikusi dugu. Gero 15 eta 8 ere aurreratu da Laso, azkenerako 18 eta 10 iritsi dira bigarren etenaldira. Bigarren zati horretan egia da Elordik apur bat maila igo duela, sakeak hobekiago erantzun ditu, baina orokorrean Unai Laso ez dio inondik inora aurpegiri galdu norgehiagokari, eta bigarren zatian berdin jokatzen jarraitu du, asko sakatzen, errematean ere fin pilota bizi ibiliz, askotan Aitor Elordi engainatuz eta asko behartuz, eta orokorrean horixe izan da partidaren gakoa. 18 eta 10 aurreratu da, eta gero zuzenean egin du 22 bidea, benetan partida oso ona jokatu du Unai Lasok, presio handia zeukan egun batean, favoritoa zen, galdu ezkero hortxe, hurrengo urtean berriz ere final 8-renetatik hasi behar, eta 4 honenetan geratzeko aukera hori galdua luke, eta kolpe handi xamarra litzake hori Lasorentzat, baina lortu du, azkenerako ongi lortu gainera garaipena, eroso, eta honen bestez datorren astean final erdietan izango da, ikusiko dugu ea Iruñeko Labriten edo Ibarko astelenan Jokin Altunaren aurka dena zuzenbidean badoa bederen. Hauxe beraz esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean on izan, agur.